Nazioarteko zigor auzitegiak Benjamin Netanyahu, Israelgo lehen ministro eta Yoav Gallant Israelgo defentsa ministroia atxilotzeko agindua eman du gaur. Gazan gerra krimenak eta gizateriaren aurkakoak egin izana egotzi diete biei. 2023ko urriaren 8tik hasi eta gutxienez aurtengo maiatzaren 20 arte gauzatu zituzten krimen horiek Hagako epaitegiak zabaldu duen oharraren arabera. Auzitegiak krimen berdinak egotzi dizkio Hamaseko buruzagi militar bati, Mohamed Deifi. Israelek Defi ekaineko eraso batean hil zuela jakinarazi zuen. Hamasek ordea ez du halakorik baieztatu. Arratsaldeon, indarkeria sexistaren aurkako plataformak antolaketa eta borroka kolektibo aldarrikatu ditu gaur goizean Iruñean, emakumeen aurkako indarkeriari eta gizonen jarrera oldarkorrei aurre egiteko. Gizonek euren privilegioak arriskuan ikusten dituzte eta jarrera geroz eta oldarkorragoak hartzen ari dira. Horregatik, antolakuntza eta militantzia feminista ezinbestekoak dira. Borroka kolektiboa, gure arteko elkarzaintza eta saretzeak egingo gaituelako askea. Horregatik, aurtengo azaroaren 25ean berriro ere kalera irtengo gara eta gure mezua argia da. Ez bazara konponbidea, arazoa zara. La vergüenza va. Iruñean cruising eremu batean, hau da harreman sexualak izateko topaleku publiko adostu batean, eraso homofoboa izan dela salatu du gaur Euskal Herriko gay eta lesbianen askape mugimendua elkarteak. Sare sozialetan zabaldu duenez, erasoa azaroaren 8an jaso zen gune horietako batean. Elkartearen arabera gizonezko gazte talde bat bertaratu zen eta han zegoen pertsona bati irainak bota zizkioten eta segika ibili zitzaion autoarekin jarrera oldarkorrean. Anoetan, ertzaintzaren oldarraldi batean larri zauritu zuten Amaia Zabarte orain urte erdia eta haren salaketaren auzia itxi egin zuen epaileak, baina orain auzia berriro zabaltzeko agindu du auzitegiak, aintzat hartu gabeko irudiak eta lekukoak baitaute. Pentsio duinak aldarrikatu ditu beste behin ere Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak gaur. Gasteizen egin dute agerraldia oraingoan eta bertan pentsio txikiak 1.080 eurora arte osatzea eskatu diote Eusko Jaurlaritzari. Ongi etorri guztioi, Fermin Muguruzak Martutenen pasaden larun batean egindako emanaldiaren inguruko polemika oraindik ere martxan da. Atzo Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak gonbita luzatu zion Muguruzari Ajuria Eneara bertaratu eta memoria eta bizikidetzaren inguruan zintzo hitz egiteko. Gaur ordea Fermin Muguruzak lehendakariaren gonbita onartu du. Jaurlaritzaren posizioa ezaguna. Eta hortan ezaguterik. Bestalde batetik, nik gonbite alarazten diot, Muguruzari nahi ezkero, lehendakaritzara etortzeko, eta zintzoki. Memoriaren inguruan, bizikidetzaz eta bere osotasunean aukera izango dugula. Elkarretze egiteko, baina bere osotasunean. Astelehenean inauguratu zuten Bilbon Atalasea terrorismoaren eta indarkeria politikoaren eta polizialaren biktimen omenezko memoriagunean. Bertan Bilboko udalak Inigo Cabacas hilketa behar beste argitu gabeko kasutzat hartu du. Horren aurrean Cabacasen familia haserre eta saminduta agertu da udal gobernuaren erabakiarekin. Astelehenean inauguratu zuten Bilbon Atalasea terrorismoaren eta indarkeria politikoaren eta polizialaren biktimen omenezko memoriagunea. Bertan, Inigo Cabacas behar beste argitu gabeko kasutzat hartu dute eta polemika sortu da. Jone Goirizelaia Cabacas sendiaren abokatuak Euskadi Irratian salatu du, epai batek baino gehiagok jo duela frogatutzat kasua,
Auzitegi Gorenak barne, eta Atalase eskultura multzoan emandako tratuagatik birbiktimizatuta sentitzen dela Cabacas listeran zuzenbia. Eta Bilboko udalaren empatia ezagatik suminduta dagoela adierazi du familiaren abokatua. A mí nadie me había dicho lo que había en aquella placa. Yo no lo vi hasta cuando terminó el evento. Pues luego ya terminó y nada, pues nos fuimos a acercar a la placa esa que han puesto, grande con todos los nombres, ¿no? Pero, ¿cuál fue mi sorpresa? Que Íñigo Cabacas sin esclarecer. Mira, casi me da un mal. Es que no hay derecho a esto. Que a día de hoy, después de tantos años, que nos anden nungueneando, no me lo puedo creer. Sabrán mucho de leyes y de historias de humanidad, cero patatero. Ibone Bengoetxea Eusko Jaurlaritzaren lehendakari orde eta kultura eta hizkuntza politiketako sailburuak adierazi du, ez dakiela nola egin duten zerrenda hori, baina ulertzen duela Íñigo Cabacasen gurasoen mina eta haserrea. Bilboko udalak jakinarazi duenez, Eusko Jaurlaritzaren 2014ko memoria kuadernoez baliatu dira Íñigo Cabacasen kasuaren epigrafea jartzeko, Jaurlaritzak bere aldetik, txostena eguneratu gabe dagoela, eta erantzukizuna Bilboko udalarena dela. EH Bildu, Geroa Bai eta PSNek akordioa lortu dute Iruñeko erorien monumentua eraldatu eta eraikin berean Maravillas Lamberto interpretazio zentroa sartzeko. Iruñeak akordioa itxi du erorien monumentuaren zati bat eraisteko eta fascismoa salatzeko zentro bat sortzeko. Simbologia frankista dakarten arkitektura elementuak eraistea, kanpoko kupulan eskuartzea eta gainerako higiezinean faxismoa eta memoria demokratikoa salatzeko Maravillas Lamberto zentroa martxan jartzea. Horiek dira Iruñeko erorien monumentua eraldatzeko EH Bilduk, PSNek eta Geroa Baik lortutako akordioaren funtsezko elementuak. Urrats honek hamarkada luzez frankismoaren biktimak mindu eta oroar frankismoaren kontrako herritarrak ere mindu dituen arazo izatetik aukera historiko izatera pasa dela pentsatzen dugu. Aipatutako akordio politikoaren data ez da ausaz aukeratutakoa. Frankoren heriotzaren 59. urteurrena baita. Hortik aurrera, akordioak zehazten duena da eraikinaren eraldaketa fisiko eta simboliko bat lau ardatzen gainean. Aurreneko bat, eraikinean bertan Maravillas Lamberto deituko den interpretazio zentroaren sorrera. Bigarrena, simbologia faxistari lotutako hainbat elementu eraistea. Hirugarrena, arkitektonikoki eraikinaren balio sozial berriaren araberako aldaketak egitea. Eta laugarrena, hiriaren ikuspegitik huts egin duen espazio bat berreskuratzea. Aldi berean, eraikin eraldatuan fascismoa eta memoria demokratikoa salatzeko zentro bat sortzea aurreikusten da. Maravillas Lamberto deituko dena, basakeria frankistaren ikonoa. Eta bukatzeko, akordio honetako indarsinatzailek bi lanlerro zehazten dituen bide orri bat proposatzen dugu. Bide orri horrek, batetik, Nafarroko Parlamentuan zilegitasun demokratiko eta ziurtasun juridiko osoz posible egiteko, interbentzioa posible egiteko aldaketak proposatuko ditu. Eta beste alde batetik, Iruñeko udaletxeari dagokionean proiektuen inguruko lehiaketa berri bat martxan jarriko da, eta lehiaketa berri horrek helburua izango du arkitektonikoki eta urbanistikoki hiria hobetzen laguntzea. Indarkeria sexistaren aurkako plataformak agerraldia egin du gaur eguerdian Iruñean, bertan izan da Irune Rejano. Indarkeria sexistaren aurkako plataformak prentsaurrekoa eskaini du gaur azaroaren 25ko indarkeria matxistaren aurkako nazioarteko eguna dela eta. Prentsaurrea 2024an Euskal Herrian eraildako 5 emakumeak gogora ekartzen hasi dute. Ez bazara konponbidea, arazoa zara lelopean, kalera ateratzeko deia egin dute azpimarratuz 11 direla mobilizatzeko arrazoiak. Instituzioi benetako inbertsio eskatu diote prebentzio programetan oinarritzen dena. Beraz, deialdia zabaldu dute hemen Iruñean azaroaren 25ean 8 Gaztelu plazatik abiatuko den manifestaziora.
Indarkeria sexistaren aurkako emakumeen plataformak manifestazioa deitu du Iruñean, azaroaren 25ean, indarkeria matxistaren aurkako nazioarteko eguna dela eta. Manifestazioa 8etan abiatuko da Gaztelu plazatik. Konponbidea ez bazara, arazoa zara. Lotxa bandoz aldatuko da lelopean. Beste urte batez, aurtengo azaroaren 25ean kaleak hartuko ditugu. Zoritxarrez, oraindik asko dira mobilizatzeko arrazoiak. Gure egunerokoan erabat normalizatuta ditugu, erasoak, bortxaketak, beldurrak, erailketak. Sistema heteropatriarkal, kapitalista, kolonial eta kapazitista honek forma berriak hartzen ditu bizirauten jarraitzeko. Azpimarratu dutenez, sexu erasoen gorakada, gorroto diskurtsoen gorakada, estigma soziala, indarkeria matxistaren kasuen tratamendu bortitza komunikabidetan, zainketen banaketa desberdina edo sare sozialetan misoginia bezalako gaiak besteak beste ez dira kasu isolatuak. Gizonengan beraz jarri du fokua plataformak. Arazoa zarete, eraso bat salatzen dugunean gure hitza zalantzan jartzen duzuenak. Arazoa zarete lagunartean txiste eta komentarioak mozten ez dituzuenean. Arazoa zarete erasoren bat jasan dugunean justifikatzen edo errua guregan jartzen duzuenean. Arazoa zarete erasotzailea seinalatu bai, baina zuen jokaerak errebisatzen ez dituzuenean. Arazoa zarete feministok urteetan zehar salatzen gabiltzan indarkeriaren aurrean erantzunkizunik hartzen ez duzuenean. Gizon gehienek konplizitatea, justifikazioa eta indarkeria matxistak desagerrarazteko eta salatzeko konpromiso falta izaten jarraitzen duzue. Zuentzako mezua zuzena da, ez bazarete konponbidea, arazoa zarete. Honen ondorioz, instituzioei benetako inbertsioa eskatu die. Prebentzio programak hezkuntzan inbertitzea, askotariko eremuetako profesionalentzako prestakuntza eta erasotuentzako baliabide erreal eta eraginkorrak. Horregatik, aurtengo azaroaren 25ean berriro ere kalera irtengo gara eta gure mezua argia da. Ez bazara konponbidea, arazoa zara. La vergüenza va a cambiar de bando. Datorren azaroaren 25ean emakumeen indarkeria sexistaren aurkako nazioarteko eguna da. Olatu feminista bizigarren honetan, munduko talde feminista ezberdinek, eragilek, erakundek eta plataformek bat egin dute egun honekin eta kalera aterako dira emakumeen eskubideak aldarrikatzeko eta indarkeria salatzeko. Testuinguru horretan, Iratxe Albarezekin hitz egiteko aukera izan dugu. Iruñeko indarkeria sexistaren kontrako plataformako kidea dena. Genero indarkeriaren biktimekiko sentsibilizazioan, prebentzioan eta laguntzan lan egiten duen erakundea. Bere lanaren bidez, Iratxek ikuspegi sakona eskaini digu egungo erronkei buruz, beharrezko ekintzei buruz eta gizarte gisa indarkeria matxista desagerrarazteko eta emakume guztientzako indarkeriarik gabeko bizitza bermatzeko hartu behar dugun konpromisoari buruz. Azken urte honetan, saretan eta komunikabidetan ondo ikusi dugun bezala, eraso sexisten albisteek gora egin dute, eta honekin batera salaketek ere bai. Iruñeko indarkeria sexistaren aurkako plataforma, 80garren hamarkadaren amaieran sortu zen, biktimak gidatzeko eta laguntzeko helburuarekin. Plataformak egiten duena da, batetik, lehenengo gauza halako kasuak gutxitan etzen direla, etzen dienean galdetzea emakumei ze behar duten, eta zer nahi duten egin, eta hortik abiatuta bideratu zerbitzu publikoetara, eta gero egia da, zorionez ere, gero eta eragile gehiago, gure Euskal Herrian gero eta eragile gehiago protokolo espezifikoak dituztela indarkeria sexistari aurre egiteko, eta batzutan horrela eskatzen baldin badute eta posibilitatea baldin badago, bai erasotzaileak, bai erasotua izan den emakumea, eragile horietako edo komunitate hauetako partea baldin bada, protokolo horiek aktibatzea eskatzen baldin badu, gu lan hori edo bitartekaritza lan horiek egiten saiatzen gara, baina hori da beti emakumearen aukera. Espainiako gobernuaren Nafarroako ordezkaritzak eman dituen azken datuak analizatu ditu Iratxek. Indarkeria matxistagatik jarritako salaketak 23% igo dira.
datuen gorakadak batetik esaten digu, bai erasoak daudela eta hori kontutan hartzeko zerbait da, baina baita ere gauzak ongi egiten ari dela, emakumeak animatzen dira salaketak jartzea, ze gainera datu horiek datu ofizialak dira, ez? Eta ezin dugu ahaztu emakumeen kontrako indarkeria badela zifra beltze gehien daukan delitua, hau da, gertatzen diren guzti horietatik gutxien salatzen dena. Orduan, datu horiek naiz eta ahultuak izan, azpitik dauena asko handiagoa da. Orduan, gero eta salaketa gehiago zentzu horretan, esan nahi dut, emakumeok ere ulertzen dutela edo ikusten dutela ongi hartutak izango direla prozesu horietan. Honen aurrean, instituzioek eta politikoek duten eginkizuna azpimarratu du. Emakumeen kontrako indarkeria unibertsala eta estrukturala da, eta estrukturala den heinean instituzioek zeregina dute, eta ez dute zeregina bakarrik emakumei zuzendutako edo berdintasun zailetan egindako lanetan bakarrik. Lan hau guztiz transversala izan behar da, eta hor politikariek ardura dute eta egin behar dute. Gure kontrako indarkeria ez da bakarrik indarkeria sexuala edo ez da bakarrik bikotean gertatzen den indarkeria, ez da bakarrik indarkeri fisikoa. Indarkeri mota asko daude eta guzti horiek landu egin behar dira modu transversal batean. Udalak iragarri berri duenez, festa giroan indarkeria sexistari aurre egiteko protokoloa eguneratu du. Naiz eta fokua gizonengan jarri behar dela adierazi duen kideak, protokolo on baten garrantzia azpimarratu du. Protokoloak guztiz beharrezkoak dira. Arazoa da zenolako protokoloak egiten ditugun eta zertarako, ez? Eta egon da protokoloen olatu bat edo moda bat, batez ere nik uste San Ferminetan bizi izan genuenetik aurrera, eta horrekin ere kontu zibi beharra. Protokoloak funtzionatzen dute, baldin eta lanketa on bat egiten den. Hezkuntzak duen garrantziaz mintzatu da. Gaineratuz, dirutza gehiago inbertitu beharko liratekela arlo horretan. Hezkuntza oso garrantzitsua da, baina hau ezin da egon emakume hezkuntzan lan egiten duten emakume feministen ardurapean bakarrik egon. Hau zerbait estruktural izan behar da eta ezin da ni irakaslea naizenez eta oso feminista naizenez saiatuko naiz hau aurrera ematen. Ez da haien bete beharra, ez? Instituzionalizatu behar da hori eta programa serio bat egin eta errekurtzoak jarri, ez? Batzutan ez bakarrik hezkuntzan legeetan ere oso lege ponposo eta onak egiten dituzte, baina baliabide ekonomikorik gabe ezin ditugu aurrera eraman. Erasotzaileak monstruak direla, pertsona ez ezagunak direla eta erasoak gauez izaten direla entzutera ohituta gauden arren, erasoak jasaten dituzten emakume gehienak gertuko pertsonetatik direla argi utzi du Alvarezek. Gehien gertatzen dena eta guregana zuzentzen diren emakumeak normalean erasoa konfiantzazko esparru batean izan da, ezagutzen duten gizon batengan eta horiek dira normalean ematen diren erasoak eta horiek ere dira zaienak bai kudeatzeko, bai ulertzeko, batzutan ere emakumearentzat ere oso zaila da onartzea hori eraso bat izan dela. Ze gau batzutan eraso egin dizuna zure bikotea da, edo zure aita. Beraz, Iratzek ondo argitu duenez, naiz eta zaila den, askotan ez dakigulako zein puntutaraino eraso bat izan den edo ez, emakumeak haien historia kontatzera animatu ditu. Ni kostatzen zaite emakumeak animatzea salaketa formalak jartzera, baina bai animatzen ditudala kontatzera. Oso garrantzitsua da gure barnean ez geratzea hori kontatzea eta hastea prozesu horretan. Eta salaketarena gutxiengo gauza bat da. Salaketak inportanteak dira datuak izateko, baina ez errekuperazio hori emateko. Beraz, egoera horrela dela,
aurtengo azaroaren 25ean manifestazioa deitu dute Iruñean arratsaldeko 8etan, aurten gizonengan fokua jarriz. Aurten fokua gizonengan jarri nahi izan dugu, ez? Eta Frantziako auzia gertatuta gero, batetik esatea eta ozen esatea guk ez dugula lotxarik izan behar. Hemendik aurrera lotxa pesatu behar dutenak erasotzen duten horiek izan behar direla. Nik uste dut hor, eta gero ere, gizonek askotan halako gauzak ateatzen dienean edo guk hitz egiten dugunean beti haien eskusa edo beti izaten den, baina gizon guztiak ez, gizon guztiak bai. Esan nahi dut, gizon guztiak ez dira erasotzaileak, baina erasotzaile guztiak gizonak dira. Astelehenean izango da emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna. Horren harira, Espainiako Berdintasun Ministerioak ekitaldi instituzionala egingo du eta bertan Asun Casasola, Nagore Lafageren ama aitortuko du indarkeria matxistaren aurkako borrokan egindako lanagatik. Espainiako Berdintasun Ministerioak Asun Casasola, Nagore Lafageren ama aitortu du indarkeria matxistaren aurkako borrokan egindako lanagatik. Hain zuzen, Casasolak erresilientzia saria jasoko du giza eskubideen aldeko aktivista gisa egindako lanagatik. Azaroaren 25ean ospatuko den emakumeen aurkako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko eguna dela eta genero indarkeriaren aurkako Espainiako gobernuaren ordezkaritzak 2024ko aintzatespenak emango ditu argitara, berdintasunarekin eta indarkeria matxistaren aurka konprometitutako pertsonen, proiektuen eta erakunden lan nabarmenagatik. Urrengo astelehenean hilaren 25ean egingo den ekitaldi instituzionalean egingo zaio Asun Casasolari aitortza eta harekin batera Sandra Sabatez aurkezlea, Ni Una Menos mugimendua, Emakume Gazteen Federazioa eta Marina Marroki hezitzailea ere sarituko dituzte besteak beste aktivismo feministaren atalean. Gipuzkoako probintzia auzitegiak Ertzaintzak Realearena zelaiaren inguruetan zauritutako emakumearen kasua berriz ere zabaltzea erabaki du. Gertakaria Reala eta PSG-ren arteko partida batean aurretik jaso zen pasaden martxoaren 5ean. Gasteizen emakume baten eta adingabe baten etxegabetzea geldiarazi dute. Auzoan bizi etxebizitza sareak eginiko deialdiari erantzunez, dozenaka pertsonek Arana auzoko Estremadura kalean Ertzaintzak egitekoa zuen kaleratzea oztopatu dute. Ostean ura atzeratzea erabaki du epaileak. Emakumeak hipoteka bat zuen Laboral Kutxa bankuarekin eta 2007tik bizi da botan nahi izan duten etxebizitzan auzoan bizik jakinarazi duenez. Euskal Herriko pentsiodune mugimenduak elkarretaratzea gauzatu du gaur goizean Gasteizen. Bertan, Eusko Jaurlaritzak pentsio txikiak 1.080 eurora iritsi arte osatu ditzala aldarrekatu dute parte hartzaileek. Hona gatoz, pentsio txikiak
bete ditzan edo osatu ditzan 1.080 eurora. Hau izango da azken aldia 1.080 eskatzen ditugunak. Jarri dugu ja martxan herri ekimen legegile bat, ILP esaten dana, eta horria eskatuko dugu lanarteko gutxieneko soldataren aina izan dadila gutxieneko pentsioa. Nazioarteko zigor auzitegiak Benjamin Netanyahu Israelgo lehen ministroa eta Yoav Gallant defentsa ministro izandakoa atxilotzeko agindu du. Mila 1989an El Salvadorreko ejertzituaren komando batek 6 jesuita, horien artean Portugaleteko San Ignacio Ellacuría eta 2 emakume erail zituen. Orain herrialde hartako instrukzio auzitegi batek 11 pertsona epaituko ditu erasoen autore intelektualak diren ala ez erabakitzeko. Horietako bat garaiko presidentea izango da Alfredo Cristiani. 1989ko azaroaren 16 zen, El Salvador guda zibilean murgilduta zegoen. Goizaldean, El Salvadorreko ejertzituaren komando batek herrialdeko gerrilla eraso handienaren erdian, 6 jesuita horien artean Ignacio Ellacuría euskalduna eta Ertamerikako Unibertsitateko langile zen Elba Julia Ramos eta bere 16 urteko alaba Zelina Ramos erail zituen unibertsitate bereko kampusean. Guda zibilean egoera zaurgarrienean zeuden herritarren eta giza eskubideen alde egindako borrokagatik gogoratzen dira 6 jesuitak eta 2 emakume hauek. Prozesuak etapa gorabeheratsuak pasa ditu behin baino gehiagotan itxi eta ireki den kasua delako. Berriki jakinarazi da, EFE agentziak argitaratu duenez, El Salvadorreko instrukzio auzitegi batek 11 pertsona epaituko dituela erailketa hauen ardura egozteko. Horien artean daude 9 militar, Rodolfo Parker diputatu ohia eta Alfredo Cristiani 89tik 94 herrialdeko presidente izan zena. Epaitegiak Cristiani, Parker eta 3 militar atxilotzeko agindua eman du ez direlako azken bistara agertu informazio agentziak jasotakoaren arabera. Orain arte, krimena jazo zenetik 2 pertsona baino ez dituzte zigortu, 2 pertsona baino ez dituzte espetxeratu. Guillermo Benavides koronela, 30 urteko espetxe zigorra ezarri zioten El Salvadorren, eta Inocente Montano, segurtasun publikoko ministrorde ohia. Honi 133 urte eta 4 hilabeteko espetxe zigorra ezarri zion Espainiako Auzitegi Nazionalak. Aipatu bezala, ez da prozesua irekitzen den lehen aldia. 2016an 93ko amnistia legearen deuseztatzearekin prozesua berrireki zen. Ertamerikako Unibertsitateak hala eskatuta. Defentsa ordea kontra agertu zen eta ikerketa lanak atzeratu egin ziren 2020an Gorte Gorenak kasua itxi zuen arte. 2022tik aktibo dago El Salvadorreko Justizia Gorte Gorenak berriz irekitzeko agindua eman baitzuen. Kultura gaietan atzo aurkeztu zuten Durangoko azokako antolatzaileek aurtengo programazioa. 59. edizio izango da 2024 honetakoa eta abenduaren 5-tik 8 arte ospatuko da. Guneko azokan, 153 partaidek
274 erakusmai jarriko dituzte. Iaz baino 17 erakusmai gehiago dira ere, erakusmai gehiago ditugu. Erakusmai horietan 933 nobedade egongo dira eskuragarri. Nobedadeak diogunean 2024an argitaratutako lanei buruz ari gara. Esan dezagun gaur egun Euskal Herriko literatur eta musikaren taupadaren oso lagin anitza eta zabala dela. Aurten ere edukiko duguna hautsenean, bai musikan, bai literaturan. Besterik ez gure aldetik, euskarazko informazio gehiagorako gure atari digitala duzue eskuragai. Arratsaldona pasa. Lanketa hori egitea. Arabiarra aipatu duzu. Kantu honetan jorratu duzue euskara eta gaztelania. Zergatik autu hori? Horrela suertatzen balin bada, horrela egiten dugu. Nola suertatu? Gauzak ez dira suertatzen. Zu filosofoa zara, gauzak ez dira suertatzen horrela. Bueno, nintzen ditzakegu. Ez dakagu beldurrik, hau da, momenturen batean norbaitek idazten balin badu gaztelaniaz, ez dela ohikoena, baina idazten balin badu gaztelaniaz, idazten balin badu zerbait ingeleraz, gustatzen zaiona bai fonetikoki nola dagon eta zer esan nahi duen, irudi aldetikan, gelditzen da. Horrek ez daukagu konplexurik edo ez diogu zentsura hori jartzen taldeari. Horrela balin badatu eta ikusten balin dugu kabida daukala,